Bost egun falta dira soilik kanpaina amaitzeko. Azken txampan gaude. Gaur azken inkestak atera dira. Hala ere, inkestak beti diogun bezala inkestak dira. Onerako zein txarrerako. Benetako emaitza uztailaren 23ko gauean ezagutuko dugu. Lanera beraz eta gu gurera. Batzuk kanpaina hasi zuten fasista deituz. Gaur aldiz gezurra diogula diote. Pentsioak 2008 MSortzi eta 2008an IPC-era gure negoziazio hori esker, igo zirela esaten dugulako. Eta horrela izan zen, egia diogu. Gustatu, ala ez gustatu, bere burua hain esker eta progresista txatuten horiei, peperekin adostu zen 2008 eta 2008 urterako rekontuan, eta zentsurazko mozia ostean, pesoek gurekin horrela paktatuta bete behar izan zuena. Bestela nola ziren bat pentsioak aurretik, beharrezko dirua barneratu gabe balitz. Nola aurretiko konpromiso bat bete arazi izanez bagenu. Nola! Ostegunean, zarautzen Eusko Alderdi Jeltzaleari botoa emateko arrazoiak familia eta lagunen artean zabaltzeko laguntza eskatu nizuen gaur zuen gana jotzen duet eskaera berberarekin. Igandean, botu emateko zalantzan dagoenari, Eusko Alderdi Jeltzaleari botu emateko amaika arrazoi direla esateko. Alderdi abertzalea garagu, politika abertzalea egiten duena, Euskadin, Europan eta Estatuan. ordizkaritza dugu leku guztietan. Euskadi bihotzean dugu eta buruan Euskadi da gure iparrorratza. Politika demokratikoa egiten duen alderdia gara. Errespetutik, elkarrizketan eta kordean oinarritutako politika egiten dugu. Demagogia eta populismorik gabekoa. Zindizgarria gara, urte luzetan egindako lana delako gure bermea. Gure hotxa zuzenekoa da, hautezkunde lemak ziren bezala, konboz propia, hau da, bitartekaririk gabekoa. Guk ez dugu iraganeko motxilarik, guk ez dugu dependentziarik. Gurea, Euskadiren eta bere herritarren nahien eta interesen defentsa da. Eta zer da? <laughs> zer da Euskadiren abotxa izatea? Ba, talde bezala dugun indarra, herriaren mesedetan jartzea transferentziak negoziatzea, 2008 bat ogoitasai aldirako kupoaren legea eguneratzea, zorpetzeko gaitasuna etortzea foru aldundiei, bizitzeko gutxieneko diruzarrera transferitzea, RGIaren, RGIarekin koordinatzeko, zerga eta tasa berriak itzartzea pilota eta surf selekzioen ofizialtasuna aitortzea. Inbertsioak tren azpiegeturetan, azpiegituretan, Ainarbeko kanaleko urbidean, Europako funtsen banaketari jarraipen berezia egitea, Euskal lehen sektoraren beharrak defendatzea, industria eta enpresak babestea, estatuko gobernuari, Frantziarekin aleginak eta bat egin ditzala mugen irekiera esikituz. Guzti hori eta gehiago izan da gure egitekoa Madrilen, Euskadiren defentsaren lehen lerroa izan gera eta. Euskadiren eta Euskal Herritarren beharrak lehen lerroan ipintzea, hori da Euskadiren hau izatea, hori da. Herri honen ongizateren oinarri duen autogobernua eta herri honen erabakitzeko eskubidea defendatzea. Queremos tener un grupo fuerte en Madrid, y lo seremos, porque allí se toman algunas decisiones importantes que nos afectan en el día a día, entre otras decisiones sobre la seguridad social, sobre pensiones y seguiremos garantizando el sistema público de pensiones para que nuestros mayores tengan unas pensiones dignas y justas. Se decide sobre energía y sus costes, es decir, la factura de la luz y el gas que nos afecta a todas y a todos, a usuarios particulares y a las empresas e industrias. Se decide allí sobre las inversiones en nuestras costas e infraestructuras ferroviarias no transferidas sobre reglas fiscales en Europa, que fijan los límites de gasto en nuestros ayuntamientos y diputaciones, sobre políticas migratorias. Estos son algunos ejemplos de lo que se decide en Madrid y sobre lo que tendremos que dialogar y negociar también la próxima legislatura. Nos presentamos con un programa con contenido, que busca el bienestar de las vascas y de los vascos y que Euskadi avance con voz propia, sin populismos ni demagogia, y que a su vez pone freno a los ataques de la extrema derecha y a la involución democrática pondremos pie, pie con pared para que no se dé marcha atrás en estos derechos logrados y en los ataques a nuestro autogobierno y a nuestra identidad como pueblo. De lo que decidamos el domingo dependerá que nuestra voz, bienestar, deseos, reivindicaciones sean defendidas y atendidas en Madrid, que Euskadi tenga voz propia y para todo ello necesitamos la fuerza de tu voto. Da Torre legaldico estropada, saya y Sangoda y Chacho a sacar involuzio demokratikorako arriskua dago. Gure autogobernua eta gu geu erasoen jomugan gaude. Ta naiz eta galerna bisua egon, gu aurrera. Euskadiren alde, Alderdi jeltzaleak baduelako programa, taldea eta indarra. Datorren igandean autost, autost, autostontziak bete behar ditugu. Berdez bete behar ditugu. Ikurriñaren kolorearekin. Gorozka deskatuta.